Eguerdion lagunok, Xorin eta Rock, Sigrid Iturrita eta Patrizia Biteli hemen beste behin, bierrez da goxo itxeko prest, ezta? Eta bai, astea bukatzeko prest, danerako prest. Bai, eta nik gaur osagaiak ekarri ditut. Hementxe, barra pila bat. Bai, aitorrek esan dira, kamarak, zerbait, zeizu astu ezer? Hori bilida ordu erdi grabatzen, bakoitza eta detaiak. Baina asko nastea da besterik ez da, ez? Oso erresa da, baina, karo, espezia ugare ditxu, eta gisa da, egin bitxut betxu, azteko, zaik ziaz... Bai, labean erreta oso ona geratzen da. Kurrin. Zaieskia. Vale. Zaieskia inbiot, barbakoa erara. Era orduan, barbakoa saltzaitxeko, osagaiak erabili ditut desente, eta gero, marinatzeko bai, baduz osagaiak asko. Orduan, orgatxi da, baina gero zuk esan duzu, nahasi, eta listo. Eta zuk ze prestatu biozu. Bai, ni txipiroi bete batzuk inbar ditut, baina ez gure betiko txipiroi beteak. Azkenean, Katalunio aldera joango gara, eta txerrikiarekin beteko ditu txipiroiak, eta hor ingo du itxasoa eta mendia, eta baina hotzean joango ditu, beraz, ze gurekin, bai, ze astebururako guk plan ona daukagu hemen. Bai, eta, ontsa erakutzeko zuet, hau itxen, errezetia, urrengoa. Ezkaia, oreganoa, berakatzautza, kanela, piperbeltza, kurria, iltzia eta kaiena nahasi, eta saieskia estaltzeko erabili. Saieskia lapiko azkarrean kozinatuko 40 minutuan, berakatza, ura eta ereinotzakin. Eta gero ingou, tipula erregozi, eta berakatza, ketchupa, tomatia, estia, azukrea, ospina eta espeziakin nahasi. Saltza hori 10 minutuan kozinauko, eta gero, saieskia saltza horrekin bustiko eta labian 10 minutu. Bitxartian ingou entxalada bat azakin eta listo, jatera. Beraz, hori, nahasi, saltzakin nahasi, eta kasunetan ingo itxu gainera saieskiak lapiko azkarrean. Hori da laulan bitxian, nik normalian laban eitxe ditut, eta laban bakarrik ingo itxuguna bukatu. Hau da, gero laba... Hau da, temperatura baxuan ingo genu bezala, ondo egozita eta gero gerusatxo bat ingo diozu azkenean. Hori da, gerusa holan kurruskari bat. Eta horretarako, behitxu, ingo itxugu. Hementxe, oreganoa. Hau, Patrik imarduen osaio hauekin hasi, eta gero, inaldugu baita labean hau dana berdina, ez? Lapiko azkarren inbarren. Hori da, gero hementxe kurria, edo garan... Ui, ama! Epa! Garan masala. Bai. Hemen berakatza. Kanela puntua bai, aukiko dau, eta gero pikantia botakotzat apurtxoa bakarrik. Ze beste apurtxoa saltzan joango da, Vale, pikantia, vale. Nik, Patri? Ez hauztasun, faltan botatze dutzu, ze zuia pikantia erabiltzen, zure gatik eten dute. Nik onartu behar daukat, saltzen dituzten barbakoa saltza bintzat, zeizki gustatzen bat ere. Probatu ditut hainbat eta... Gozoegiak igual, ez? Gozoegiak, batzuk ketu sabore fuerte daukate, gero bestatzuk bourbona botatzen diote, ez dut aurkitu bat ere holan esaten duzuna gustatzen zera. Orduan hemen badaukazu erronka bat, eta aurkitzen dudan... Ia zuri gustatzen gatzon? Bai, eta nik egin izan dut inoiz, baina egia esan... Ez ditut, holakoak behin lago kuadriago eskatu zidatelako, eta gero esango dizut, datorren astean, kuadriagoekin afaria daukat, eta nahi dute, holako zerbait, saieskia labean erreta da ez dakitzer, holako zerbait jarreza, ez komplikatu, ze beti egia esan, afarietarako eta saiatzen gauza berriak eta egiten. Eta batek esan di, saieskia errea egiteko, orduan, gaurko errezeta bernola doan, eta hori bada... Espezia batzuk? Hau, izango dugu. Espezia batzuk eta gainera nahi dozunak, esjatzula hau gustatzen bota kuminoa, edo bota beste gauzan bat. Orduan, gatza bai, ez dutela aipatu, baina, gatza, inoiz ez dugu aipatzen errezetetan, inoiz normalean, sare sozialetan edo errezetak jartze ditu denean, eta gatza, ez dut aipatu bir, baina gatza bai, bota. Baina nire esan behar desun eradinarekin, ja gatza kentzen hasi behar naiz, hori zuk. Erantzun behar dizu lan, jarraitu zirkaran, nire adinarekin ja gatza kentzen hasi naiz, eta horrekin joku emango diozu orain di jarraitzeko zuri idazten. Hori, ez da estrategia txarra. Hemenik ezara bat daukat, txerriekin, txerritik dena jaten da, ez? Eta gero pentsatzen egon naiz, baina, claro, nik txerrian atal guztia jaten ditu dana, behian ere berdinak jaten ditugu. Dandanak? Dandanak. Hankak ere behianak... Gustana, igual, ez da jaten txarrixana, hainbeste, ez? Bota egiten da, baina oso goxua dago, txerrian bustana, oso hori gainean jartzen duzu, hori bai da, holan, txupatzekoa da, holan, eta gelatinoso azkenian bada, baina jaten da, eta,
hemen txerriangak behiana erabiltzen da, bueno, tripakiekin eta hola nastuta eta joaten da normalean, erabiltzen badugu eta txorienen egin gendun, behiaren hanka ere bai, baina erabilpena nik uste dut, ia denak, eta, bueno, datorren astean, batzu esan, tripakiak ez dira jaten, bueno, Euskal Txerriaren tripakiak txorienen jango ditu. Orduen, tripakiak ere bai. Eta arkumearekin da, bai, arkumearen burua, labean errata zoragarria da, eta barrenak eta ere erabiltzen dira. Oitxura kontua zigor, beti esaten duguna. Bai, eta hori da, egia esan, esaera moduan ondo geratzen da, baina, bueno. Hemen ura neurtuta jundar da, ero... Nik litro erdi jartze dut, baina, bueno, xinmaz. Osa, litro batetik gora jarritxa ondo. Eta gero hori, bertan joango dana, izango da, ereinotzosto pare bat, 5 berakatzatal, eta ura, eta listo. Eta gero, berakatz hori, da, erabiliko duguna, saltza, barbakoa saltzai botateko. Behin egosita dagoela. Bai, tipura bebai aldugu hor bota, edo erregozi, nahi dozuena. Nik erregozitxe jarrikot, baina bebai jendiek itxen dagoena, errezaldera jota da, tipula hau, holan. Bertan hartu eta gero birrindu saltzarako. Eta gero birrindu saltzaken. Izan daiteke. Aukera bat. Eta labean iten baduzue berdina, zuekin aldituzue barazki hauek labean sartu, eta labean ere kozinatu ingo ziren, eta ero erabili saltza iteko, oie bakizue bota ez ditugu laiken inoiz, eta jan beti. Horrek labean botatako baratxuri horiek eta zoragarri. Galdera badaukat. Zelengo gurean galdeto zitien. Inauen patatak saltza berdian Instagrameko errezeta baterako. Bai, eta txorienen inabuena, gaina nik errezetanak aprobetxatze ditut. Baten, eta gero bestian, ze bestela, asko pentsau bida bizitzan. Bai, eta ez denbora, esaten da, optimizatu inbehar da. Hori da. Bota. Orduan, batek esan zuten, eta gero horrek, arrain salda inoztien erabiltzen duzun azenarioak eta hori, horrekin krema bat inleiketan izan. Nik nagoen ingo, ze gero arrain zaporian, ez dakit, eta hori zenan aprobetxau leike. Eta nik ez dakit, nik hori bota egiten dut. Ez dakit txartu dagoen, dan aprobetxatzen dugula esaten dugula, baina nik saldanak justo ez ditut arrain saldanak, Bai. Hor, egiten baduzu gero arrain pastela, ez? Klasiko handi bat arrain pastelero egiten badugu, hor birrindu eta arrain pastel horrekin sartu, baina bestela horrela, nik esan badira batzuk, normalean, aragi salda egiten dudanean etxean da, nik barazkia beti botatzen diziot, eta ez ditut eta erabiltzen. Nik hortik hartzen ditut, txitxirioak hartzen ditut, gero hartzen ditut txankarra erabili duan aragia, saieskia botatzen dio batzutan, eta horiek erabiltzen ditut, baina gero salda, eta horiek erabiltzen ditut beste dana, ezurrak eta hori, eta badude batzuk, ezurra ere, gero hartu eta barruko bihotzero, tuetanoa esaten erderaz, hori ere erabiltzen dute, hori janiten da, eta hori erabiltzen dutena. Baina nik dana, normalen barazki horiek eta bota egiten ditut, eta berez, lehen errezeta horietan zanean saldana beti aurkezteko garaian, eta txorienen egin behar dugu hori. Ingo du betiko salda, errezeta tradizionalen unean betiko salda. Eta izango da, salda egin, eta lehen aurkezten zen, alde batetik, salda, sopa egiten zen saldarekin, sopa horri fideoa botatzen zitzaizkion, oiasko zatian izan ezkero arrautza egozia, gero, eta gero beste aldetik, barazkiak, txitxirioak, eta saieski eta beste aldetik, eta gero txankarrarekin, gure etxean behintzat, piperradan, horrela prestatzen du piperrarekin. Eta hori bai, barazkiak eta zerbitzatu egiten ziren, da norbaiten izan ezkero jateko. Beitu. Hau beste aukera bat. Beste aukera bat. Hori da, hemen lapiko askarrean aukiko dugu saieskia, 40 minutu. Tutua igotzen danetik, heitxin gau, eta 40 minutu kontako ditugu. Eta bitxartian goiaz, saltza itxera, eta entzalada ontzera. Entzalada, lehengunean inauen olako antzerako zehose asakin eta, baina izango da, asa sagarra bebai alik egu, azenarioa, jogurta putxo bat, eta... barbakoa saltza egin behar duen honetan, barbakoa saltzak nik egin bat, berez estatu batuetatik datorrela uste da, eta normalean horrelako txingarretan ero parrillan iten dien jakien ero aragien, normalean aragiekin jaten da, lagungarri izaten da, ez? Gainetik hola margotztuta ero jartzen da, ero aldamenean lagungarri moduan. Nik enekiena da, gero, estatu batuetan bertan,
estatu batetik bestera, estatu batuetako estatu batetik bestera, ezberdintasuna badaudela, eta bakoitzak bere ikutua ematen diola, ez? Hor, egongo zen, Kansas Cityko estiloa, hau da ezagunena, lodia eta gozoa da, gaina holan tomate saltza oinarri duela, hau da nik uste dut klasikoena gehien ezagutzen dana. Gero hau, Ipar Karolinako estiloa, Ipar Karolina toki estatu zoragarria. North Carolina. Baina, likidoagoa da eta ospin eta espezie gehiago botatzen diote, azukre pixkat gutxiago. Gero Texas, style, Texaseko estiloa. Eta hor da, bueno, horre piperminak eta pikanteagoa da, piperminak eta botatzen dizkiote, eta hor potenteago dago. Eta berezia dana da, Alabamako barbakoa salsa. Sweet Home. Alabama. Sweet Home Alabama orduan sweet auketzen da. Ez dakit sweet, baina maionesakin botatzen diote. Maionesakin? Bai, zuriska aldera omen da, eta hau da, barbako saltza non... originala behintza bada? Bai, maionesa gehi ospina. Berez, maionesak emango dio, olako toke ospino ikutu bat, ala ere, ospin gehiago botatzen diote, eta hau izango zen, hemen ezagutzen ditugunetatik, agian, ezberdinena, ez? Baina, bueno, kontua da, horrelako saltzen zaldiak bazaet, nik esan du ni hau ez naizela, zuek etxean probatzea daukazue, bakizu zarean, lobei eskatu, interneten begiratzeko, eta hainbat saltza badaude, txorienen egin ditugu, askok erre ikutu bat eramaten dute, erre ikutu hori nola lortu aldu, hemen uste txorienen behin genuela. Erabiliko ditugun barazkiak saltza hori egiteko, hemen oli hori gabe erretzea lehenengo. Hartu eta ikutu bat, erre ikutu bat ematea. Eta horrekin lortzen dugu, ketu zapore puntu hori, horrekin lortzen dugu. Pixkat erreaz, barazkiak, erabiliko dituen barazkiak, olio gabe. Eta gero gero bota olio pixka bat, erregozi, eta gainerako osaiekin birrindu. Eta horrekin, ketu puntu hori ematen dugu, ero bestela, holako olio ketu bat erabili. Aukera bada. Bai, eta niri eskatena gustatzen da, barbakoa saltza bakizu, nun erabiltzen dan pila bat, da niri eskaten gustatzen. Pizza txarrik edixen, oinarri bezala. Niri oinarri xa gustatzen gat, tomatia, akaso igual horraik pizza txurixa deitzen jakonak, batzuk igual gazta eramaten dabiela edo, baina barbakoa saltza oinarri bezala pizza bat, Eta moda, eta umei, pila gustatzen ni txikie, ni dakit, zuk tamales dakizu. Tamales dakizu. Tamales eskatu iten dute, ni badakizet, kuadriakoen umeen bat erotxera etortzen diren, nik beti galdetzen dira. Eta zer edo zue prestatzia, pizza, bale, oso ondo pizza. Baina nik ingo dute, bai, eta zelan, barbakoa. Behiratuko dute, aberre aukera daukan. Ai, ez dago. Eta beti, osagaiak ez ditut izaten etxean, saiatzen nahi lortzen, eta hori, baina ez ditute beti ez daude etxean, eta tamales gure etxean, egiten ditugu, ezberdinak, bi ezberdin, bat beti izaten da betiko klasikoa, gure etxean, tomatea gazta eta urdaiazpiko egozia, eta gero, baiten ditugu ezberdinak, botatzen, aurkitzen duena etxean, txistorra, gazta ezberdinak, edo denalakoa, inoiz, barrengorriren bat olan fin moztuta ere sartzen diet, hori azpian juten bada ez dire konturatzen, Eta, baina barbakoa saltza ez du lortu. Baina beti eskatzen dute. Eta juten direnean olako pizzerietara barbakoa eskatzen dutela, eta zuk esaten duzuna. Da, zait niri saltzak zapore asko ematen dio. Gaineko haragi xeetua baino, saltza horrek ematen dio, zapore... Hai bitu, ze politxa. Zein? Izartxo bat. Hola. Asa moztu dutenien? Hori seinale bada. Seinale bada, bai, zera. Izarrak ikusiko ditugu aujan ondoren, zentzu honean, noski. Espero, baiet? Ber, txerriana moduan. Norbait zikina danean zer esaten zaio? Txerri basara. Txerria berez, zikina egoten da segatik, hotz ez dauka, izerdirik ia ez duenez botatzen, freskatzeko bero iten duenean, bustinetan da bota behar da. Orduan, baina txerriak lo iten duen tokian, han ez du kaka ingo, espijik, ez ezer. Ura garbi izango du beti, eta txerrikumek ere hori ikasten dute, Lo iten duten tokitik, han ez dute egiten. Gero, txerriko txauak, zelako fama? Txerri bat bezala, izerditan hau, txerri bat bezala, izerditan hau. Esan dago, esan dut, ia izerdirik oso glandula gutxi dauzkate, txakurre modu, txakurrek hau airekitzen dute, eta mingainetik izerditzen dute. Txerriak, izerdirik ez. Orduan, izerdia txerria moduan, ez. Asaldu, Patri, hor zaude itxoiten da. Bota. Hemen txera demora iten. Bota, esan berrekoa. Pipermina?
Hemen txai haukau tipula gorrituta, orduan hasi bigara gure saltza itxen. Gero gogoratu saltza hau bukatuko dugula, hemen atalatzen den berakatzakin. Vale, beraz, hemen txaukiko. 10 minutu alolan su motelian, tomatia, tomate saltza, keptxupa. Keptxupa gogoratu, tomate saltza bezala, baina ospin pila batekin, da azido... Eta azukre pila batekin. Hori da. Lasai, azukre gehiago guetako zau, hemen txago eta azukria beltzan nahi notzan jarri, baina ez zauen txorienen. Pentsataren baiet, beraz, azukre hautza jarrikotzat, estixabe bai. Hau, nola da, hori eskala hori atzean jartzen dieten hori... Worcestershire saltza. Bai, hori AFB eta hori... Eta piper beltza, hau da, euneko saltza. Saltza. Baina, claro, gero saieskian diluituta badoa, orduan ja bera pasatzen ezaigu agian. Edo, zera, edo, ez dakit. Bueno, ez dakit. Nutriskor horretan. Nutriskor, hori da. Nutriskor bakizutela, hor gaur egun, bueno, holan janaria normalean dienak ultraprozesatuetan da jartzen dute atzean. Letra batzuk, A, B, C, hori da, A da osasuntxuenak, eta gero eta atzera joan, letra C, azkena C da? Pues, F-era. F-era, gantz, gatz, azukre eta gehien dauzkatenak, orduan. Altutxua da. Bai, hori letra hori handian daukatenak dira, teorian, gure osasunerantzako, teorian ez, gure osasunerantzako, kaltea horre dira. Orduan, hau, nik F-an utziko nuke agian. Oso nadau, Ja, hombre, bai. Ia gustatzen gatzun zuri, bakit saltza bargogela eskatzula gustatzen, baina nik uste dau gustoko jatzula. Gu bitartian jarraituko gure entzalada itxen, eta entzalada hau izango da, bertan estatu batuetan, hain tradizionala dela honek barbakoa saltzak eta saieskiak eta, han koleslau. Koleslau deitzen da? Bai, xinmaz, asa entxalada. Eta zer, honi, hau da maionesa botatzen dioten apate? Bai. Hau Europan pila degusten da. Bai, Alemanian eta pila bat ikusten da. Eta nik, maonesarik ez dut ekarri, baina ekarri dut hau esnegain freskoa. Bai. Horan, eta ziape apurtxo bat. Beraz gero onduko dugu, hori, oliba olioa. Vale. Eta horrekin. Bai, hau egia da, ensalada olakoak, juten bazate, Frantzian eta niko, ohitura daukate, Frantzian da, supermerkatuetan da olakoetan, oskailuen da tokian, egoten dira janari prestatuak eta pilat, eta ensalada hau, ikusiko zuen bat zuriska horrela taperretan, birraziokoak ero izaten dira, eta xente ikusten den zerbait bada, eta gehiago merkatuetan, herriko merkatuetan, eta, badakizue Frantzian, hemen guetan ez da hainbeste, baina herriko merkatuetan daude, nekazarien postuak, gero bateon bat arropana, baina nekazarien postuen artean beti dago, batean bat janari prestatuena, bat baino gehiago. Eta gu aurten, landetan da ibili gaina eta Pirineoetan behun ginen batean batera, batez ere landetakoetan, janari asiarra beraien kamioitxoa, denetan ikusi kamioitxo bat, janari asiarra, eta beste bat baita paiekin. Paia. Arroza gauzaken. Hori da, paia ditu dio, baina, arroza gauza askorekin. Askorekin. Eta, erraldoiak, eta, oi asko erreanak eta pila bat, gero ukondua, txerri ukonduak eta olakoa baita, eta ensalada hau askotan aurkitzen da. Bai, pila bat. Betxu Nikolan, azenari ingo du bai, fin, honekin, fin. Zuritzekoarekin ontzo ondo geratzen da hori. Ensalada botatzeko. Fin, gero sagarra jarriko zau, honek bai batzutan aukitzen hau intxaurrak, maspasak... Oso ondo. Holoka gauzak aukitza itxu. Oso ondo. Hori esan da, ura. Gizakia ez behar du. Jana, janaria daukagu, eta ura. Hor esaten zen, egunean zema da, 2 litro urrera behar ditu gutxienez? Gutxienez, baina horrek esaten zen gero kafiak eta infusioak eta hola bai kontatzen zabiela. Sopak, puriak eta ure batean esniak hartzen dugunak. Azkenean, gizakian eroko 70 ura gara, eta badakizue, hilabeteak inalditugula, hilabeteak inalditu jangabe, baina erangabe ezin gara egon, eta, ura berdu, bitu, lehenko astean, ostegunean eman nuen odolanik, eta hor, lehenko ematen dizutena da, esate dizute, likidoak eman baino lehenago, eta, neskati hilabete etorrezan gazte bat, odola ematen aurreneko aldiz. Bere kuadriakoak aurreko astean juntzan,
eta han zegoen berarekin onduan azaltzen ez da izer, eta zer, bai, konbentzituot gaur etortzeko, Mariauta ez, sana ez zioten aurkitzen. Eta han ibili izan da, claro, gaina, neska lasaitzeko, aurrena bat, ez diot aurkitzen, saiatuan, ezer ez, beste bat etorri izan, ez diot aurkitzen da, ja ikusi den, neska eta bere kuadriako behiratzen, nik konbentzitu diot etortzeko ez dakizer. Koitxa. Bueno, etzan zioten, eta alako baten, lortu zuten. Eta hemendik esatea, hor, beti odola eman baino lehenago, gomendatzen dizute likidoa eratea, eta ondoren beti likidoa eratea. Azkenean, odola sortzeko likidoa behar dugu. Dei bat, esan zidaten, zu telebistan zaudela, esan jendeari odol falta dago. Eta animatzeko, herri gehienetan, aukera herri askotan, Euskal Herrian bintzat, hor gu Durangaldean bintzat badaukagu, aukera egoten da, astean egun batero jartzen dute, eta animatu zaitezte, 3-4 hilerik behin emateko aukera dago, eta beharra dago, odolan beharra dago. Gainera gero ogitarteko eta matotzu, ez da? Bai, gero aukera dago, beti jartzen dituzte, han frutur lehorrak, ogitarteko, han sandwichak egon ziren, sandwich ezberdinak, gero zer egon ziren, olako gominola batzuk, freskagarriak, eta egia da ni oindala urte asko hasi nintzen, eta hortan aldatu garen, parregarria zan, ardoa egoten zan beti. Bai. Bai, eta gaur egun, egia esaten dira, odola eman da gero, esaten zute, eta urrengo orduetan, alkoholik eseran, da, karo, zentzua badauka. Hor, txikitero dana galdu itxugu. Ez dakit horrak da, baina egia da, nik sasoi batean Hernanin bizi nintzenean, gogoratzen naiz, azten zirenean, hilara kanporaino egoten zan, eta Hernanin, zeholako ohitura horre odola ematera juteko, eta dagoeneko esan diate, jetxi dela, eta Durangon, lehenguan jo nintzenean, nire aurretik bi besterik ez zeuden. Orduan, ez dakit, larritzeko kontua danero, baina, hemendik esatea animatzea jendeari, odola ematera juteko, behar dela, eta, aurreneko txistada egia esan, ez du gezurrik esango, horratza lodia da. Eta potente da, baina gero ondo goten da, musika izaten duzu, jende atzegina, kontu kontari ondukarekin, eta gero gaina, jateko zerbait, etxea juteko oso ondo. Erdi meriendota. Gu hemen hasiko gara, ontxe, zagarra gehitxukotzat, igual, utzia zure lehengo. Honei 2 minutu geratzen jako, honei ordu erdi. Orduan, bueltan etorriko gara, hauia iragazitxa, daia saieskixak batarata. Hau, nik uste ez dugula birreinduko, holan bebai emokototza saltza artisaua itxura. Eta gero, etorriko gara, entzalada ontzan, munduko oliba oliorik onenaken. Iepa. Bueno, eta hementxe, pasada denboria eta baukau gure saiatza. Salda, berrarabili aldogula beste errezeta baten dako, orako arroz bat edo itxeko, salda moduan, sopa moduan. Eta hementxe, saltza, holan ondo loditxuta dagoera, eta hementxe berakatza ikusten duzue, holan botata be. Ez egin iten da. Horako pure bat izango esan bezala, berez. Eta hau da erabiliko zuna margotzeko, ez? Hori da, hau entxe margotu ingo, eta joango da labara segitxuan. Beraz, alde batera. Bueno, nik nola esan dizut izena nola esan? Bushcraft. Bueno, seko lestu zuen izen hori ez da? Nik ez da ere. Bueno, disiplina hau modan jarri dago, elkarte bat dauzka, Bushcraft Society. Eta hau omen da... Society. Society. Hau da, omen da, basoan bizirauteko jakin beharreko teknikan inguruko disiplina bat. Hau da, nik uste dut ikusi dutela The Last Survival, azkeneko bizi... Tipo sorori. Sorori, bai. Honek egin zuen behin, hartu, eta negua hotza egin zuen, da ez dakit, orein bat hilda aurkitu zuen, hartu, ez dakit zukaldaitzeko programatean kontatu da, bai, nik ikusina. Hartu zuen, oreinei ireki zizkion, tripak atar zizkion, eta barruan sartu zen, epeletan goxo-goxo, erdi ustelduta zegoen orain batean parkatu, detaile txiki hori ahaztu zait. Eta han sartu zen gaua pasatzeko eta hotzik ez pasatzeko. Ze necesidade. Ni pentsatzen dut hori grabatu zutela, bale, moztu, eta hartu, eta bere kanpin dendara jongo zala loiten. Bere bosti zarreko igual hotelera edo. Ez dakit, baina egia esan, hori, han sartzea bakarrik, bere arpeia ikusi behar zan, hango trip, zimaz. Txoin zigor, minutu bat, Bai. 5 minutu, 250 gramo. Vale.
Gramo ez. Gradu. Zentigradu. Hoi da. Bueno, horrelako egiten ditu, eta azkenean hau da, bueno, hemen erakusten dizutena edo, ez, mendira juten zarenean, zer eraman behar duzun, beti erropa ona eramatea garrantzitsu dela, aldala laban bat eramatea, bueno, segun ze abenturarekin zoazen, ez? Irtera bat, mendi buelta bat eman behar baduzu bakarrik, bueno, nik uste dut azkenean, erropa pixka noski behar dana, eguraldia begiratu ze eguraldin behar duen, da horren arabera, eurian dako eta erropa eramatea beti garrantzitsua da, jateko zerbait eramatea beti garrantzitsua da, eratekoa beti eraman behar da baita, noski, eta gero egia da, egun batzuk baino gehiago olako abentura moduan juten mazara, esan dakoa, soka bat eramatea kalterik ez, labana beti eraman behar izaten da baita. Apur bat zentzuzkoa, ez? Zentzun, horre ez dakit, gero... Zentzuzkoa eta egitza da, mendixan esperientzia espaldin badukazu, igual holan jotia, abenturara be, ez dakit ideia ona dan. Beraz, edo joan, aditu batekin, edo lagun batekin, asko joaten dela mendira, da olakoekin. Patre hemen, ere, ni beti esan duen hemen. Ontxe, elkarte pila dauz, herri bakoitzen badau, elkarte bat itxen ditxula mendira irtera, bueltak. Ikastoletan be bai, gurasuetan eta egoten die. Ni beti esan da, hemen galtzen bagara, naiz eta bitu, mendi aldi benak, hemen Pirineo aldera juten bagara hor, galtzen bagara ere, bota berantza. Eta erreka bat aurkitzen bazuen jarraitu ari gutxi gora bera. Lehen eta bidezidorren batero beti aurkituko du, gure inguruko mendi hauek daude danak, oso zapaldo. Jarraitu bidezidorri eta agian zure kotxea beste baiaran dago beste punta, baina erriskan batera ero non baitera aterako zara. Orduan, lasaia jarri, hori urduritasunak eta ez dira honak, eta hori ikusten badu gaua iritsi behar dala, orduan geldi aldala leku batean, babesean zaudetela, han geldi eta itxaron, zuen bila etorri arte. Gauaz ez da ona ibiltzea, argirik ez badukazu. Akizu zedan ona? Sei, kontatu. Zala da, hau. Baina horrela bakarrik ez da oso pixkat. Zegor. Ni liuratuta geratzen az, beti, honekin, ez? Zuek bai, etxetik da zuzigor, utzi Nafarroan bere-berezko esentziak liura zaitzan. Hau da, Urzanteren oliba olio virgina estra hautatuarekin injako olioa. 100% Naparra. Urzantek elaboratua 0 kilometroko oliba naparrik onenekin, ez galdu aukera gure lurreko gutizia hau dastatzeko, eta honekin kosinatzeko, entxaladak ontzeko, nekazari xeibe bai laguntzeko modu bat dalako, ez? Euren alegina esker, guk sukaldaritza mediterranean, oinarri gisa, hau erabili aldogulako. Beraz, hori, Urzante. Eta hementxe, oliba olioa. Gatza? Bai. Erabiliko bai, ospina. Mesedez. Eta gero, eurak maonesia erabiltzen dauenez, guk maonesa, ez dago erabiliko, baina hemen holan ikutu krematxu bat eta emoteko, nik jarrikotzat, ez negain fresko apurtxo bat. Jogurra eta baldin badukau, oso ondo bai. Eta bestela, ziape apurtxo bat. Baita, ikutu bat emateko. Hemen, maionez erabili behar badu kontutan izan, ospina gutxixeo bota behar diozuela, zazkenean maionezak berak ematen dio, ero ez bota. Baina hemen kasu honetan, bai, ez? Badao jente bat. Beitu, gero eta jente gehiago ezagutzen nahi naiz? Bai? Entzaladai ospinik ez dietena botatzen. Limoia? Ez. Zerrez. Azidori barik? Azidori gabe. Orduan, ni parkatu, ni hortan oso klasiko naiz, eta ospinak beti erabiltzen ditut. Baita tomate ensaladai ere, ze bada oraindik jente pila tomateari ez diotela bat. Nik baita ere. Tomateari ere, bai, botatzen diot. Bai, pixkat da nahi. Eta egia da, niri modena gustatzen zaidala tomate ensaladarako. Bestetan, gozo zalea naiz. Onartzen dut, gozo zalea naiz, eta modena badauka ikutu hori. Ez naiz bat ere zalea kremena. Modena krema ez. Ez, hori ez da ospina. Hori da, ospina, sukre pila batekin. Modena ere, ospina ez da. Horren inguruan, modena inguruan badago zer kontatu, eta hor ospinen tartean sartzen du, baina berez ez da ospina. Diotenez. Hemen txea, entzalada bukatzen daukau, zema galaitzen jako... Hau, listo, oin pipi behar dizu, Patri? Bai, ja, segitzuan. Zuritxe egiten dago. Pentsatzen nik, zelako prestua, igual berak egararako da hau. Nahi esunek atatzea? Labetik edo, ez. Ni bitu, enaiz, hemen dik... Ni eskularru zalea. Ni enaiz eskularru zalea, bat ere, ez daik. Zukaldean jatetxetan da beti, trapua erabili izan dugunez. Baina, honek dotori da die? Bai, nik ez diet ondo heltzen horrekin. Noiz erabili bezunek, elurretan edo? Horretako betzatzen, no? Ez. Ez dakit, zer, ez da txarra, ez? Hombre, elurretarako horrekin hotz pixka bat. Ui bai.
Mon die! Ole ba. Zer da, hau? Hau, bor, ontxe. Gu ikustean, hor. Olaxe dastatuko? Placer batean jarriko, ez? Bateta bat, Erreten dago, ez? Bai, jarri hor, platez txuri hori bukatzen jat, neri? Bai, hau pintzakin erolan hartu ezkero, ez biteli? Oiekin. Hemen, betxu, Betxu, desegin iten da, Desegin, hau bai dala, hori tipikoa gero ezurra atera iten dala hor da. Betxu, probako batekin, ezurtxo batekin, eta ezurra betxu, zelako, ataratzen gainera, betxu, haragi barik, hau da hau. Hori zuretzako, nahi izan eskero. Eta hau zuretzako? Hau nitza, a ber, nik kuadriako ekin, niri ezurra gustatzen zait, eta oso ondo, hola gustatzen zait. Haragi guztia ondo garbilo eta hartu ezurra zutzeko. Zanetako ezurra eta entzaladia eta zuretako haragisa. Bai, mesedez. Joe. Ez pasai zu importa, nahi dut esan, nahi bauzuzuk ere haragi pixka jandezakezu, Negoziazioan basara ona zua, Bueno, saiatzen, haiz. Adinak ematen dizulako esperientzia, eta ez dakit. Betxu, horri batekin bebai hemen. Eta hau bebai, betxu holan, desegin jase, hau ezur baria dau. Da orduan, desegin itxen badugu haragisa holan, mamurtuta, holan, ogitarteko baten artien bebai. Hau bak, usagaz gatzen, holako baogia, eta gero, kipula more emengo, holako bat, ospinetan da. Hau da estatuko horrena. Bai, lehenko aurkeztu ingo. Euskal Herri osuan dako. Bai? Eta mentxe gure, saieskia, barbakoa saltxakin. Eta gogoratu gainera, labian bukatu dugula, baina ontsa ikusi dozuenok, lapiko azkarre den jogula. Bai? 40 minutuan, beraz... Zeit, laban eta dizut, baina egia esan... Sardexakin beholan. Bere hortan bakarrik. Bai, ondo ataratzen dara. Bero egongo da, ez da? Ez? Ez, zera? Ondo, Lehen, kanpoan utzi dugun sortutzen batri, oin, azkenean gainean geruza hor txigortu zaio pixkat, eta 10 minutu izan dugu berrunda marrera, ez? Bai? Oso... Niri honek bakitzuz eskatzo estan? Her. Txipiroi batzuk. Txerrekin beteta. Ni nahi zure lagun ordan. Segi gurekin. Txipiroi beteak, eta lehen aurreatu bezala, hemen txerri haragia daukat, gaur txerri kontua dauzkau hemen, eta txerriarekin beteta joango dira txipiroi hauek. Esan dakoa, Kataluniatik ekarritako errezeta bat, eta ohikoa da, nik txipiroiak salteatuta butifarra pixkatekin, eroango olako txorixo esteki batekin, da estiarekin, eta nik aurreneko aldiz hori ikusi nuenean, hor menorkano izan zen zen. Txipiroiak txorixoa eta estia. Oso gozoa, oso ona, ikusgarri, nik ikusten nuen dara, ez da posible, zerreiten ari da usukaldaria. Ikusgarria, oso ona. Bueno, errezeta hau ere, erreza da, ez dauka holan. Badoka bere misterio, esango, ez da erreza hau. Da, egun berezi baterako errezeta, eta nola ingo dugun, oin esango izuen. Maspasak. Txerri haragia, maspasekin, urrekin, perresiarekin, pinaziekin, kuminoarekin, eta arrautzarekin nahasi eta gorde. Txipiroien hankak salteatu, txikitu eta hauek ere gehitu. Honekin bete ingoitugu gure txipiroiak, gero zubizian gorritu ingoitugu, plastikoan bildu eta lurrunetan 35 minutu egosiko ditugu. Osten utzi eta ero ospinolio batekin lagunduta zerbitzatu. Zigor hola nabien maspasak. Bai, bereziki ikar... Ez hitzaizkizun gustatzen! Txartazten gara? Aze faioa nahi gabe izan da. Broma. Ez, maspasak, gutxi batzuk jongo dira, Patri. Gutxi batzuk jongo dira, eta laseia hemen. Ondo nahasi eta, ondo txikitu pitu. Erdia batako izkia, venga. Beratzen utzi aldituzu ero ez, Eta urrak ere, bitu, hauek txigortu inditu dela, hauek ere, erdia botako ditut hemen, eta hau izango da txikituta aragiekin. Nik sartaia, bitu, berotzen jarrikot, eta hemen ingo ditugula, txipiroien egalak eta salteatu ingo ditugu, eta horiek ere, barrura betegarri moduan, da hemen txe, itxasoa eta mendia, mendia bari natura, basoa, hortua da. Txerrikiak basurdera lehenguzua dira, eta lehen astu zait esatea.
asko iten dute korrika, 17 kilometro orduko, 30 kilometroa. Aitor, zuri harrapatu ingo zizuten. Beitu. Bueno, zigorrek ingo da, Kataluniar gastronomiako errezeta holan ospetsu bat. Bai. Eta, bueno, bada garrantzitsua, Kataluniako gastronomia, mediterraneo gastronomian barne dauelako bebai. Bai. Eta azkenian, itxe dituzte asko, itxaskixak, aragisak, kortua, oliba olioa, eta bada holan, osasuntxua, goxua, eta nahazketaz josia. Hona hemen, menu baterako plater ezberdinak Kataluniako gastronomian. Vale. Oiko sarrerak izaten dienak, nik enak isen barraskiluak, aukitza dituztela. Bai. Nik hori enak isen, bentzatzen gehiago, hemengoak edo zela hemen jaten ditugunez, enak isen Katalunia aldean bebai jaten zela estekiak hori bai, eskali bada, bioneke baraskisak erreta, gero sanfaina, da pisto baten antzerakoa, koka, hau da olako Kataluniako fokatxa antzerako bat edo, esan dezagun. Gero dukie, lehengo plater bezala eskudeia, dala olako gabonetan itxen dabeen sopa berezi bat, kalsotzak, txorienen egin ditugula, xato entxalada, eskeixa da, entzalada desberdinak, eta bada gastronomia aberatza. Aragiekin, butifarrak. Butifarrak gainera txorienen egon zanolan hilabete batzuk, erabilin. Karri zen nola batzuk, bai. Gero, asko erabiltzen daue mari montaña eurake deitzen jakena, oda itxasoa eta mendia, oran nahazketak, untxia, oiaskoa, krustase da txipiroiekin, esolako nahazketak eitxe ituztela, arkumea alioliakin, itxuste plater politxak. Eta postriak, uste dut, ezagunea da, Kataluniar krema. Baina gero bertan ezekitazko jaten dan, Zuken zinun hemen txorienen paneletak. Eta gero, nik hau ez dutela entzun, baina ona egon bida bai ala bai, mel imato, gazta eta estia. Klasiko handia, betiko zugaldaritzakoa, inoiz gaizki ezin dana atera. Eta kontuz, menua ontzeko, edari ona, kaba. Betxo, txampainaren berzio kataluniarra, hori da, ezberdintasuna. Bueno, nik hemen inditut, holan, Patrik itzein bilartean, isilduna, moztu nahi, jarritut hemen osai guztiak. Maspasak, perresila, pinaziak, kuminoa eta urrak txikituta. Orain, txipiroiaren garroak eta egatzak inditu hemen salteatu, eta hauek atarako ditu, eta hauek ere txikituko ditu eta barrura. Eta hemen daukat, dena biltzeko gero arrautza bat irabiatu indu dela. Arrautza bertara botako dut, erdiarekin ikustu nahiko izango dela, eta ingo duguna da gero, hemen kasuntan txipiroiak, gure begi handia ero izango zen, handiak behar ditugu betegarri moduan, gero errezago betetzeko, eta ero kontutan euki, hemen daukat, hau da, lurrunetan, honek, bitu, zulua dauzka hemen, ikustu duzu, hor zulua dauzka, eta orduan lurrunetan egosteko, gailua da, gero hor bukatuko ditugu. Ez padukazu horrelako katxarro bat, betikoa izan da, hartu, jarri hau, hemen, tapa, lurruna galtzen du, 35 minutu beharren, agian 40 utzi beharko zen ituzkete, baina balio digu baita. Funtzioa, ia berdina. Betetzen du, orduan, holako tramankulurik ez daukasun entzako, batzuk badakit etxean badukatela labea lurruna botatzen duena. Orduan, titulertzen Alberto. Txak, tapa. Orduan, holako gaiurat izan ezkero, erabilezazuen. Osatu. Hemen txeberbetan. Zuzendari jane, ez zu kasurikin gizon horri, Patri. Ez da, galdetzeko, zigor. Bai. Zuk erabilizan dozu sukaldatzeko da kozinatzeko jakatxoa? Horan, txaketia. Hombre, beti. Zukaldean jatetxetan, bai, beti. Bezke gauzia da, debate dauela gaur egun, ze belaunaldi berrixek, esaten dabe, hori, ez da bela nahi erabiltzea, ze azkenien sukalde baten bero pila badau, eta ez dala erosua. Eta kamiseta batek ez du bero ematen, ez? Orduan nahi dut... Kamiseta motz batek, edo... Bueno, badaude, txaketilla gaue, badaude gate bere motzak direnak, Zuk zareten alde zauz. Bere funtzioa dauka. Zein da? Dauzkate botoi berezi batzuk. Hau da, momentu batean likido bat irakiten jausten zaizu gainera, egiten duzu horrela, krak, eta txaketilla, stripet bat bezala, ireki egiten da, eta segituan kentzen duzu. Kamiseta bat, itxatzin zaizu beroarekin, horri biliko zinen nahi kentzen dezta egizer. Bere funtzioa dauka, bestaletiz txuria da.
lixibarekin garbitzeko errexaba, zikina badau lixibartean sartu, eta garbitzeko errexaba. Gero gaur egun beltzak ere biltzen dituzte baita, baina hori. Eta, bueno, bazait, gehien bat hori, eta beroa aldetik eta gaur egun daude batzuk, nik azken erosi doana, hemen zulotxoekin olan arnaza hartzeko... Leleko estriperrakin, gero zuluekin, baina gehien bat honek, dira, kirolarien ropa modu, oza, badaude ja, teknikoki oso komodak erdi elastikoak direna, lan gustura iteko, orduan alde hortatik, bueno, baina, bueno, eta egia da, jatetxetan orain juten naiz, eta sukaldariak, erabiltzen dituzte, gehiago dira, alkondara itxura daukate, bai. Baina olakoak erabiltzen dituzte, Nik eske hori irakurri dut, jendeak ontxe itxura eta hori baino, nahixa diela, euren esentzia kontserbatu eta horregatik uste dut moda kontua diela, azken aldixetan ikusten dira sukaldari pila, krestakin, olako rock and roll kamisetakin, tatuaje pila batekin, da loka gauzekin, David Muñozek igual mina handia hindu, industrian. Bai, hindu. Eta ikusten dira olako sukaldari pila bat, eta horrek esaten da, txaketiaik, txapelik, bakoitza, bere kamisetiakin, bakerotan eta olakotan. David Muñoz bizerakin agertzen da, bere lantaldea eta bizerakin agertzen da. Pentsau. Egia da nik hileluzea eta baldin baduka sukaldari batek eta, orduan bai nik hor, ero bilduta, ero txapelarekin, hobeto, ez? Baina bestela, nik lanerako bakarrik, bestela, etxian, ez du jartzen txaketila, lagunekin txokoan juten ezenean, ez da ere. Bueno, hemen, sartai aurrutzi dut, segerinko itxugu dena da, hauek hor gorritu, orduan. Denbora joaten ari zaigunez, Patri, utziazu honek, horrela hartu, eta betetzen da hemen, hori, bota ditugu, hemen aurrean geneuzkan, osai guztiak, eta oin, sartu pixkat, bultzain, eta barrura. Ondo beteta euskagunean, etorriko gara, errezetakin jarraitzen. Gatz pixka bat, eta ikuste dizue, ondo betea geratu diela, Eta ingo duena hemen, korritu ingo ditu bakarri pixkat. Eta hau gehiago da, bueno, estetikoa, gero, egia da, holako gorritu polit bat, Alan txuri-txuri biharrian aukitzea putxat. Hori da. Grasixa. Bai, gu daukaguna moduko bat antzan. Ero... Apurtxoa gehiago. Betele. Zu dantzan hona zara, do? Ez dut uste. Baina, bueno, iten dut. Ordu batetik aurrera bakizu lotzak eta galtzen diren momentu horretatik aurrera, bueno, gustatzen zait dantzaitea, niko nartzen dut dantzaitea, abesten ordu horretatik aurrera begaizki abesten dut, ez dut abesten orduan, abestu hor... Zeba pusker botatzen da. Bai, horrela guan nahi, bueno, honekin, ingo duguna da, hau, dagoeneko, itzaldu, zubizian, bakarrik horritu bat, eta gero izango da, horrela, jarriko du, plastikoa, eta gehien, hau da, plastikoa bazkizu daudela bat berezia, temperatura eta ondo aguantatzen dutena, Horrek saltzen dute. Bestela kiribildu ingozan, da, ez? Eta, bueno, ez dut, honek gaur egun ezer zikini botatzen duteni, baina bada espada, orduan, hau, bildu, gero, barrukoa ateratzeko, askatu hau, eta korapillo bana emango diogu, txoixo bat ingo dugu. Bago karamelu bat. Hori da. Eta hau lurrunetan. Hau gero, hor ospinolioa daukat, legunen onginen itzaiten ospinolioan inguruan. Bai. Eta hor daude, 60 gramo olioa, eta 20 ospina, hau da, 3 batetik eta bat bestetik. Hau da, klasikoa. Hori da, klasikoa. Bota aldiogu horrei, ez dira bota, ez piper beltzik, ez ezer, hor harto txuri pixka da, txakolina ondo jungo zan hemen, Bizkaikoa, Arabakoa, Gipuzkoakoa, nahi duzuena, ero harto txuri bazeratik ez. Eta hau, horrelako horapilloan dauzkagunean, hartu, eta lurrunetan, 35 minutu. Nik, bakizu hemen txorienen tramposo batzuk garela. Eta dagoeneko, beira, hauek horrelakoak ziren. Asko txikitu di bai. Horrelakoak ziren. Orduan, hemen dago plater bat. Eta berez, hotzian jaten dara esan dozu. Hau, hotzian jaten da. Letxuga osto batzuekin ero lagunduta. Eta horrela, sarrera moduan. Eta, bueno, a ver, estekiak eta gukotzean jaten ditu. Eta esteki bat izan alda, uniko esteki moduan, txerrian esteak erabili duna, txipiroi bat. Bueno, aste erdixan, edo hasieran, ingauen
honek. Hau, itxasapoa. Bai. Eta itxasapoa bai, hotza jateko aukeria bai basauen, beraz, Hori da. itxaskixak, Baitu. jate ditxu botarrainxak hotzak, txipiroia, ba, Danetik. zatik ez. Eta hau, esan genuen itxaski. Maionesakin ondo estalita, zeatik, Bai. geratuko zen, denen gustoko orduan. Oso ondo. Hau, horrela jarriko genuke, eta ero, Emate gorako pate bat edo, ez da? brotxa batekin, ondo nazi, Xona. hemen ikusiko zu, ja, tak, hemen lortzen du emulsio bat, baina ez da egonkorra, hemen izango da inon, arrautza ero, mahonez bat ero lortuko nuke, margotu pixkat, eta hemen jarri alditugu lako ernamuin batzuk, ero nahi duguna, Posto berdetxo batzuk. Hori da, eskura daukaguna, baina asmo hau izango zen. Horrela jateko zerbait, eta hau da gure txipiroi betea. Bai, txulana baduka, baina holan mokadutxo... Mokadutxo modu jateko, padre. Oxua, Kuminuaren ekutuak, ematen dio lan esteki zaporia. originala da. Txipiroia, enuk ezagun lan gehi Zaporia ez. Pinazia koskaitean bai. Bueno, hemen dazko zue, hostiletan gure ideia hori da. Zuei ideiak ematea, bueno, asteburura begira zerbait berezi egiteko. Eta gaur, bi errezeta berezi ekarri izkizu. Gero asteburua ondo pasako, eta astelenean bueltan izango gara hemen, astelen gozoekin, beraz, zuek gurekin etorri, eta holan gozu hau izango da. Hori da. Eskerrik asko, ondo segi. Agur. Agur.